Aurreko igandeko irudi bitxia, hauteskunde maila eta hautestontzia, eskatzen bai digute gure iritsia, irudi bitxia, emango baliote duen garrantzia. Mitin politikoak edota kanpainak, gozamen ugari eta guztiz apainak, bixi-bixi azten duz beraien mingainak, edota kanpainak, gero etortzen dira aitzak eta bainak. Hau zela, aireska! Hainbeste aginduta horren gutxi bete, eta euren poltsikoa gainezka dozkate, krisia ere noizbait gainditu daiteke, gainezka daukate, dute soldat erdira heitxiko balute. Aipatu zizkitan, lasko txikik ezan zuen azarritan, arek baiet zuela